Gaurko saioan, efizientzia energetikoa edukiko dugu hizpide, bereziki etxebizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxebizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nondik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak egin nahi ditugu, eta bereziki herritar guztiontzako irtenbide efizienteak bilatu nahi ditugu. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Gaurko atalean Beriainera egingo dugu salto eta bertan Inigo Punzelen eskutik Aislanat enpresa ezagutuko dugu. Efizientzia energetikoa bilatuz ekonomia zirkularrean antolatutako egitasmoa. Aislanat duela 15-16 urte eduki genuen amets bat, eta nahi genuen enpresa bat sortu edukitzea hanka sozial bat, inguru giroarekin ere errespeto zuena, eta orduan idei ona iruditu zitzaigun isolamendua fabrikatzea saltzen ez diren egunkariekin, langileen eskubideak errespetatzen direnak, ekologiarekin ez dugu kontaminatzen, aurrezten dugu energia. 2500 metro karratu ditugu lokalak eta daude zatitutak, leku batean daude bulegoak, beste leku batean hemen bertan egiten dugu formakuntza instaladoreak formatzeko, beste aldean daukagu makinean fabrikatzen dugun isolamendua. Egunkariak azkenean papera etortzen da zuhaitzetatik. Beraz badauka komponente bat dena naturala dena, eta gainera erabiltzen ditugu saltzen ez diren egunkariak, gaizki fabrikatutak dauden egunkariak, orduan egiten duguna da residuo bat edo birziklatu bihurtzen isolamendua. Orduan prozesua oso energia gutxi kontsumitzen dut, eta azkenean da egunkaria desfibratzea molino batekin. Beraz, produktu osoa ekologikoa da eta gainera ekonomia zirkularrean sartuta. Egiten dira zulotxo batzuk hormetan eta makina hauen bitartez eta haizearekin egiten da zelulosa insuflatu. Baditu ezaugarri batzuk oso bereziak, bat da desfase termikoa deitzen dena. Da isolamendua gehien mantentzen duen temperatura etxearen barruan. Udan adibidez, teilatu bat isolatzen baldin badugu zelulosarekin, mantentzen du temperatura 12 ordu beroa sartu gabe, eta neguan kontrakoa. Eta gero transpirablea da, ez ditu kondensazioak sortzen, eta batez ere dira ezaugarririk nagusienak. Gu egiten duguna da fabrikatu isolamendua, baina isolamendu mota hau aplikatzeko behar dira halako makinak. Orduan, halako makinak ikasi behar da nola funtzionatzen duten, gero etxeetan nola aplikatu behar den ere bai, eta orduan daukagu instituto bat, hemen erakusten diogu, formakuntza ematen dugu ikasi nahi duen jendeari, enpresei, instaladore moduan formatzeko.
Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko geltokia, saiora. Gaurkoan efizientzia energetikoaz hitz egingo dugu, baino bereziki zehaztuko dugu etxebizitzaren gaiari lotuta eta horretarako 3 solaskide etorri zaizkigu. Hemen daukagu Zuhaitz Areitio, zu SOM Energia Kooperatibako kide zara. Horea Bazkide eta Bolondresa. Bazkide eta Bolondresa. June San Millan, zu Reaseko kide, zaitu dugu. Eta langile, bai. Eta langile. Eta Andoni Romeo, Bai. Emauseko trapukarien kide. Bai, eta lan egiten dutan edo bultzatzen dut efizientzia energetika bereziki. Bereziki ongi datorkigu gaurko solasaldirako, eta abia puntu bezala, orokorrean, hasiko gara, baino lotura hori azpimarratuz, ez? Efizientzia energetikoa eta etxebizitza. Oinarrizko beharrak dira, eskubide bat dela esaten da, baino berez ezinbestekoak, oinarrizko beharra edozein gizakirentzat. Bai. Bai, alaxe da. Eta, bueno, tamalez trantsizio energetiko honetan jende gero eta gehiagok, ez? Zailtasuna ditu etxeetan beroa eta argindarra izateko eta, bueno, heldu beharreko gai bat. Bai. Bai, etxebizitza da eskubide bat, ez? Edo hori dio gure konstituzioa, eta energia oraindik ez da horrela ikusten, ez legalki eta sozialki, bueno, ideia hor dago, zeren inor ulertu aldu nola energia importantea da duintasun bat izateko etxetan, ez? Baina oraindik energia bai Europan, bai estatu mailan, oraindik ez da eskubide bat bezala ikusten, ez? Orain gudarekin energia askoz gehiago igo dela eta inor ez dela planteatu izan behar zen lehen kilobatioak edo lehen gaseko metro kubikoak prezio bat izan behar zuen, minimo hori prezio interbenitua, gas bonbona bezalakoak, eta gero handik gora igotzen, lortzeko jende pobrea izateko minimo hori. Herritar guztiok izan dezagun, ez? Aukera, bai berotzeko eta bai argindarra izateko etxetan, ezinbestekoa da bai. Efizientziaz ari balin bagara, hortaz ariko ginateke, esan nahi dut, efizientziak nola erantzuten dio? Nola ulertu behar dugu efizientzia zentzu horretan? Bueno, efizientzia azkenean da kontsumitzen duguna, ez da nolabait kanporatu, ez? Etxeak ez baditugu ondo isolatuta, energia asko kontsumitu genezake, baina kanpora dihoa, alperri galtzen gabiltza. Efizientzia hobetu behar dugu etxe bizitza guztietan, hor datuak daude, Europak dio gaur egun kontsumitzen dugunaren erdia kontsumituko genukela, benetan etxeak ongia isolatuta bagenitu, beraz foku hor jarri behar da. Diru laguntzak energia sortzera joan behar dira, baina etxeak eraikinak isolatzera ere joan beharko lirateke, ez? Bai. Hori esan behar nuen, azken finean hitz egiten ari garena da, kaso hontan, energia garbiena, merkeena eta egokiena kontsumitzen ez dena dela. Noski, etxe bizitzak isolatzeaz ari balin bagara, hitz egiten ari garena baita ere potere adkisitibo potente bat beharrezkoa dela, horrelako erronkei aurre egiteko, diru laguntzak, denei iristen zaizkie, aukerak badaude behar direnak. Aukerak gero eta gehiago egon behar dira, eta Zuhaitzek esan du bezala, hori Europatik ere interesatzen zaio ere, ez? Eta, agian apostu oso importantea eta oso firmea egin behar dena da, oraindik egiteko, ez? Dena den, orain, dirua heltzen ari dira, etxe bizitza pilotara, baina badaude etxe gehiago. Orduan ez dakigu dirua helduko denei edo ez. Horregatik, agian, orain ematen garegi da diru asko, baina ez dakigu helduko den hori edo ez. Orduan, pentsatu behar genuen, den hori aldatzeko etxe bizitza denak, bai estatuan edo bai Europan, isolatzeko. Orduan, klaro, dirua ikusi behar dugu, nola orain, agian, lehenak normalki dira
diru gehiago dutenak eta agian ez dute behar hainbeste dirua. Orduan, eta batzuk inoiz ezin dira sartu, nola inoiz ez dute izango dirua. Justo baldin badute pisua, ordaindu aldute gasto mankomunak eta oso gutxi. Baina asko heldu behar dira, ez? Laguntza horiek edo nora, ez? Hor dago klabe, ez? Andonik eta Junek esaten zuten bezala, batetik, diru laguntzak behar ditugu herritar guztiontzat, diru laguntzak ez isolatzeko, energia sortzeko baita ere, klabe hori da herritar guzti iristea dirua, eta bestetik diru hori zertarako erabiltzen den, ez? Eta Europako herrialde desberdinek gauza desberdinetara zuzen dute. Hemen gehiago gabiltza dirua energia sortzera, energia berriztagarrien bitartez energia sortzera, Italiaren kasuan adibidez, diru kopuru handia jarri dituzte etxebizitzak zaharberritzeko. Orduan, bi klabe hauek dira, ez? Energia zertarako, dirua zertarako erabiltzen da, energia sortzeko edo isolatzeko, eta bestetik, herritar guztiek jaso behar dugu diru laguntza hau, ze aberatsek egiten badituzte bakarrik etxeak isolatu, alperrik gabiltza. Azkenan energia herritar guztiok behar dugu eta klabe hor dago, ez? Nori eta zertarako. Eta gero beste gauza bat, eta agian ez dute egiten indarra handia, hitz egin behar dugu jendearekin, jakiteko nola erabili behar dira bere etxeak eta nola egiten da efizientzia. Ohiturarekin lortu daiteki ahorro oso handiak, eta ez dela egiten. Nire gurasoen etxean jarri dute orain, berritu dute etxea, inorez dela joan esateko nola ventilatu behar du etxea, nola ireki behar du leihoak balkoian edo ez, orduan, klaro, ez badugu egiten hori, jendea jarraitzen du bere ohitura zaharrak eta botatzen ari dira dirua kanpora. Orduan, oso importantea da intzidentzia hori egitea. Kontsumo kultura kontsumitzaile potente bat dago, hori aldatu behar dela, zalantzari gabe, ezta? Horrek gizarte osoari eragiten dio. Gainera, arrastakan denak eramaten ditu, eta zentzu horretan, lanketa horretan ze planteamendu egiten ari dira gaur egun. Nik uste dut estatuak daukatela hor boterea, erabakiak hartzeako dirua nola bideratzen den, eta esango nuke nire ustez tamalez hemen behin diru gehiago gabiltzela bideratzen energia sortzera, sortu behar dugu, azkenan menpekotasun energetikoa erabatekoa daukagu, baina beste politika batzuk behar ditugu, eta zaharberritzeko diru laguntzak badauden arren, gehiago behar dira, eta batez ere, Andonik zioenari lotuta, herritarrak formatu behar ditugu, azaldu behar diegu herritarrei ze aukera dituzten, gutxiago kontsumitzeko, efizientzia hobetzeko, eta abar, ez? Orduan, hor jarri beharko genuke fokoa gehiago nire ustez. Bai, eta nik uste dut ere hori da, ez? Kontsumitzailea bezala aldundu behar garela, baina beste aldetik ere pentsatu behar dugu ere, enpresak, instituzioak eta handiak direnak, ez bakarrik gu herritarrak bezala, ere erresponsabilitate oso handia dutela eta haiei ere eskatu behar ditugula hortaz ere egiten zeren han ere joaten da ere energia pilo, diru pilo eta zerbait ere eskatu behar dugu ere. Dena den etxeak jarri behar dugu konjunto orokor bezalakoa, nola isolatu behar dugu, baina baita ere jarri behar dugu teilatuan plaketan. Zergatik nahi dugu parke oso handiak, urrutiak konsumitzen dugun lekuan? Pues no, gure teilatua jarri behar dugu plakak. Edo adibidez traperotan orain daukagu Berriozarren gaude. Badakizu esen bat jarri aldugu, pues 1000 kilovatio teilatuan. Eta han hurbil konsumitzen dira 100 metrotara. Pues exigitzen dute enpresak Iberdrola bezalakoa zentro de transformación bat. Baina nola zentro de transformación bat nola ondoan daude etxeak. Osea, Andonik dionaren aritik,
hitz egin dugu igual efizientzia gure kultura, kontsumo kulturak aldatuz eta gutxiago kontsumitu beharraz, baino noski nola kontsumitu garrantzia dauka, lehen azpimarratu duzuzuk ere, eta hor talka bat irudikatzen ari da, ez? Oraintxe bertan ikusi dugun bezala, makroproiektuak, lurra akaparatzen dutenak, dela eolikak, dela fotovoltaikak, eta proiektu txikiak, ez? Gure teilatuak edo etxaldeetan egiten ari direnak. Nola elkartopo egiten ari dira bi eredu hauek momentu honetan? Bueno, horrek ikusten duguna da, orain arte bezala betikoak, boterea izan duten betikoak, dirua bereganatu nahi dutela, Europatik diru asko jartzen dabiltza energia prestagarria sortzeko, kontu da diru hori nora dijoan, eta enpresa handiek daramate diru kopuru handia. Orduan guk bultzatzen duguna, hemen gauden guztiok, da lekuan lekuko energia sortzea. Oda, herritarrak zentruan jartzea, izan autokontsumo bitartez, izan komunitate energetiko bitartez, izan kooperatiba bitartez, gu izatea kontsumitzen dugun energia sortzeko gai, ez? Orduan, Andonik zion bezala, egin behar dituguna da proiektu txikiak, lekuan lekukoak, eta herritarronak. Eta horren bitartez, burujabetza energetikoa lortzeko aukera izan genezake. Herritarronak, esan duzu, eta herritarrek zer pentsatzen duten ere interesatzen zaigu. Saio honetan, beraz, etenalditxo bat egingo dugu eta kalera aterako gara. Bertan, galdekatuko ditugu, efizientzia energetikoaren gaiari buruz, eta ondoren bueltatuko gara zer esana badagolako, oraindik. Bai, oso ongi isolatua. Ez da beroa bat ere joaten, eta egia esan, ni pixkat gehiago beldurtzen hau beroak, hotzak baino. Hemen Iruñan bizi naizenetik, beti herrian bizi izan naiz, eta orain beroa pasatzen dugu, oso ongi isolatuta dago, ez dugu ia kalefakzioa pizten neguan ere. Ez, pertsonalki, nire azalean sufritu dudana da ez daukala isolamendurik ez. Ez hotzerako, ez berorako. Ez, oraindikan ez. Pentsatu dute egitea, Bai, ezinbestekoa iruditzen zait, ez? Beti aurrera egin nahi baldin badugu zentzu horretan eta jendeak kalefakzioan aurreztea nahi badugu, iruditzen zait beharrezkoa dela leiho onak izatea eta isolamendua ona izatea, bai. Bueno, dena, diru laguntzak ondo daude edozer gauzatarako, bai da horretarako berdin asesora jartzeko etxetan, baina diru laguntzan etzako ondo daude. Behar dienean, klaro. Ondo. Osea, azkenean, gastu energetikoa gutxitzeko da fakturan batez ere gaztei da diru asko ez daukaten nahi, niri ondo iruditzen zait. Eta bueltan gara, hemen gure hiru solaskideekin garbi dago, kalean ere gaiak interesa handia duela. Azken finean esan dugun bezala, energia ezinbesteko behar bat delako eta asko garestitu delako azken aldi honetan. Ari ginen hitz egiten pixka bat proiektu horien harreman publiko-pribatuaren artean hor utzi dugu. Bai, nik gainera justu esan nahi nuen, ekonomia solidariotik pentsatzen duguna da energiaren kudeaketa bai publiko izan behar da, baina publiko komunitarioa ere, zeren komunitateak herritarrak asko dugu esateko eta da modu bakarra ere hau dena ondo egiteko, zeren bestela ikusten dugu zer egiten ari diren potereak, kriston autopistak, elektrikoak, eta energia hori osoa joango da ekoizteko eta kontsumitzeko puntu handienetara, eta ez guretzat. Horren aurrean, ze alternatiba proposatzen ditugu? Makroproiektu horiek, enpresa gutxiren esku dauden proiektu jasangaitz horien aurrean? Garbi dago, alde batetik ja daude kooperatibak eta hori da alternatiba bat, kooperatiba txikiagoak dira, baina jende hurbil daude, baina gero udalak egin aldute komerzializadorak. Iruñan izan zuen komerzializadora bat, baina azken legislatura bota du, Barcelonan jarraitzen du, eta dena egin behar dugu. Alde batetik eta beste aldetik. Eta baita ere, oso importantea da, baina beste aldetik, bai enpresak, bai hurbil dauden etxeak egin behar dugu edo autokonsumo edo horrelako zerbait denok artean egiteko eta kontsumitzeko energia eta denok izateko
aktoreak. Helduko diot gaiari eta eramango zaituztet landa eremura, hemen hirian gaude, baina badakizuek geltokin hiriak eta landa eremuak bat egiten zuela. Hain zuzen ere, landa eremua da gure baliabide naturalen eskaintza oparoena eta gure herri txikiek ordezkatzen dutena baita ere, bada, hain zuzen ere, energia hori ekoiztu eta komertzializatzeko gaitasuna. Ba aldago, hola, proiektu txikietan oinarritutako alternatiba bat landa eremuei begira. Landa eremuetan proiektu asko daude, dagoeneko. Sakanan Lizarragan mikrosare bat badago, eta Uharten berriki beste proiektu jarri dute, eta ohitura eta kultura asko dago landa eremuetan, mini hidraulika egin adibidez, biomasa partekatzen da, kultura badago. Orduan egin behar duguna da nolabait egoerari egokitu, gaur egun daukagun beharrei egokitu, eta eredu desberdinak sortu, baina berri diot, herritarrek oinarri dituzten proiektuak bultzatuz. Eta landa eremuak, Nafarroako landa eremuak zorionez aukera ikaragarri pila bat ditu, biomasa hor dago, ura ere badaukagu, burujabetza hori erreala izan liteke foku hor jarriko bagenu, herritarrei laguntzea. Tira, gogo eta horrekin geldituko gara, ez dago denbora gehiagorako, eskerrik asko etortzeagatik benetan eta zuen ikuspegiak argi pixka bat ematen digun, niri behintzat gauzat garbi gelditu zait, ez? Efizientzia energetikoa ari balin bagara, abia puntua gutxienez energia garbiena eta energia merkeena erabiltzen ez dena. Eta erabili behar den hori nola sortu, pentsatzen ari balin bagara, garbi eduki behar duguna da burujabetzaren ikuspegitik herritarrei dagokiela, bai sortzea eta bai kontsumitzea, eta ezin dugula inor bazterrean utzi. Beraz, badakizue, hemen egongo garela beste solasaldi batean, hurrengo geltokian. Kaixo, gaur probestu behar ditugu, pizkat zahar geratu zaizkigun udare batzuk, eta jarriko ditugu koka batean. Koka da, Kataluniako plater bat, tipikoa, osagaiak dira, koka, udarea, egingo duguna ardoarekin, tipula potxatuta, eta gazta urdina. Hasiko gara udarekin. Egin behar duguna da, zuritu udareak, eta egosi ardotan. Gero erditik moztu behar ditugu, gero lautan, bihotza kendu, eta gero berriro moztu, bale? Horrela aterako zaizkigu 8 busketa. Orain, lapiko batean botako dugu ura eta ardoa, azukre pizka bat ere bai, eta utziko dugu egosten hori bakarrik 5 minutuz, eta gero ja botako ditugu gure udari pusketak. Beste alde batetik sartuko dugu kokak laberan, horretarako botako diogu tomate pixkat, tomate eta oliba olio pixka bat, eta gatz pixkat ere bai. Eta hau sartuko dugu, pixkat krujiente egon arte, labera, bale? Bale, prest ditugu ja gure kokak, eta ja falta zaiguna da montatzea koka. Errezeta hau oso erreza da. Behar dugu moztea gazta, moztea ere bai endibia gorri bat baduguna hemen, eta gero ere bai gure udareak. Eta hasiko gara gaztarekin. Hemen dugu ere bai endibia gorri bat, eta egin behar duguna da moztea pusketa txiki batzuk. Eta hasiko gara montatzen. Eta jarriko dugu, lehenengo. Behan, tipula pizkat. Tipula hau, segon da oliokin eta gatzakin, gorritzen, usten balin baduzu 20 minutuz, hobeto. Pizkate
puntu gozo hori hartzeko eta potxatu, lasai. Udarea ere bai, ardo saltza ere bai, pizkat, botako diogu, ezta? Ja hartu du pizkate gorputz pizkat, gaztan, horrelako pusketa batzuk. Eta orain endibia jarriko diogu gainean ere bai. Perezil pizka bat. Eta olioa eta horrekin eko. Pues hemen dakagu, egin dugun errezeta hau, probesteko udare batzuk, pizkaria heldu egin genituen udare batzuk, eta honekin. Gure etxeak energetikoki efizienteak izatea nahi balin badugu, energia efizienteena kontsumitzen ez dena dela ziurtatu behar dugu. Eta horretarako gure etxeen isolamentua eta egiturak birplanteatu behar ditugu. Eta noski, energia efizienteena herritar guztiei iristen zaien energia dela argi eta garbi utzi behar da. Efizientzia energetikoak herritar guztien beharrak asetzeko balio behar duelako. Beraz, badakizue, ekin bideari eta hurrengo geltokira arte.